ezagutu zintudan Berlin. Neoliberalismo izan trabatzen zitzaigun askori, elkartasun hitza bezala. Izki leatu nuen zirriborruak balizko liburu baterako, zure izena zuen titulua ekintza garatzeko parada, Kreuzbergo inbisa. Kauen onduan kebapa jaten, tabernari kurdoatea, eskaintzen digu irribarretxu, bi homosexual Turkia, ferekatzen ari dira goiben. Paris, Darrazara, kartzelan dago ekintza zuzena, banku bat atrakatzeagatik 12 urteko zigorra, zu bakarrik ez zaude